Azasi zenduen pospozik lehen hezkuntza, urteak arindoaz aurrera, bete zuen formakuntza. Uda gozatu eta iraian, gogorekin gogor bultza. Zelan ez behar izan ez gero, alkarri emon laguntza. Lau gela dira ta bost tutore, peio maia lengoranen, futbolari ta kirolariak, artelanetan onak be, baina talde bat aipatzekotan, ordeko guzei garrene, bi tutore gazleire eta bego, horrek baideko la klase. Azken urteotan egin dugu gogotsu lana batera, azterketak ta hainbat proiektu, ta heldu da amaiera. Baina gauza guztien gainetik, horra garrantzitsuena, aurrerantzean bide laguna izan daitela euskera.